Biak berdin eta oso ondo lan egiten dute. Hemen dago zuen soldata. Biak oso modelo onak dira eta oso ondo egiten dute. Hemen dago zuen soldata. Kaixo. Hemen dituzue zuen opariak. Mesedez, ikastera joa. Mesedez. Kaixo. Ez dugu horrekak ikastera. Zu ama laguntzera eta zu egin nahi duzu. La igualdad es muy necesaria. Nadie es mejor que nadie en ningún sentido. No queremos más muertes. El feminismo es un gran avance.